Guk ere bi proposamen ekarri ditugu. Lehena, kalean guztiz isilean, oharkabean pasatzen den azpiegitura bati dagokio. Ez da bat ere ekimen populista, hiritarrek apenas ezagutzen dute gure saneamendu sistema, baina gure egunerokoan guztiz ezinbestekoa den azpiegitura bati buruz ari gara. Eta helburu oso zehatza dauka proposamen honek. Donostiako eta Añarbeko arro osoaren saneamenduaren etorkizuna bermatzea, Loiolako ur araztegia haunditu eta modernizatuz. Dakizuenez, egungo araztegia 2000 eta 2005 urteen artean eraiki zen. Garai hartan indarrean zeuden irizpide tekniko eta arau guztiak betetzen zituen, baina azken 20 urteotan Europako eta ingurumeneko eskakizunak nabarmen aldatu eta zorrozten joan dira. Gaur egun instalazioak ez behar adinako ahalmenik, ez da teknologia egokirik ere. Gaur egungo araudiak eskatzen duen mailako arazketa bermatzeko. Horregatik, Añarbeko mankomunitateak, Urak, Kantauriko Konfederazio Hidrografikoak eta Transizio Ekologikorako Ministerioak euren garaian saneamendu planaren norabide berria adostu zuten. Helburua argia zen, sistemaren eraginkortasuna hobetzea, paper fabrika handiek euren urak jatorrian bertan tratatuz, eta mankomunitateak soilik ura bildu, garraiatu eta azken isurketa kudeatzea. Sin embargo, y tras la revisión del plan en 2021, parte de esos efluentes deben volver a tratarse en la Edar de Loyola, lo que obliga a cometer una ampliación tecnológica muy importante. El problema es que, pese a que el Ministerio ha incluido partidas en sus presupuestos desde 2023, la financiación completa sigue sin concretarse y las obras aún no han sido licitadas. Solo se ha adjudicado la redacción del proyecto el pasado mes de abril. Y mientras tanto, el tiempo corre. Cada día que pasa sin una solución definitiva se traduce en una mayor incertidumbre técnica, jurídica y ambiental. Estamos hablando de un servicio esencial que afecta a la calidad del agua, al cumplimiento de la Directiva Europea y a la sostenibilidad de todo nuestro sistema sanitario, de saneamiento. Horregatik, proposamen honekin eskatzen duguna, simplea eta gure ustez oso zentzuzkoa da. Lehenik eta behin, ministerioak eta Eusko Jaurlaritzak berehala har ditzatela obren finantziaketa osoaren ardura. Bigarrena, araztegiak teknologia aurreratuena izan dezala, Europako arauak behartzen duena, baina kalitate handiagoz betetzeko gaitasuna bermatu dezan. Eta hirugarrena, egutegi zehatz eta egiaztagarri bat ezar dadila gaur egungo egoera desblokeatu eta lanak benetan martxan jartzeko aukera emango duena. Azken finean, hau erantzukizun instituzionalaren eta ingurumenarekiko konpromisoaren kontua dela uste dugu. Donostiak ezin du jarraitu, zaharkituta dagoen araztegi batekin, ez da erdibidean geratutako saneamendu sistema batekin ere. Ekarri dugun bigarren proposamenarentzat ere, zuen babesa eskatuko dugu, oraingoan migrazio arloan Euskadiren aitorpena eskatzen dugu iparraldeko muga gisa. Ekimen honek urteetan bizi dugun errealitate batzi erantzun nahi dio. Gure lurraldeak duen egoera migratorio bereziari eta horrek eskatzen duen aitortza instituzionaleri eta erakundeen arteko lankidetza eraginkorrari. Euskadi bere kokapen geografikoagatik Europako sarbide eta igarobide nagusietako bat bihurtu da. 2018tik ona 40.000 pertsona baino gehiago igaro dira gure lurraldetik. Beste herrialde Europar batzuetara bidean, Frantzia, Alemania edo Belgikara besteak beste. Bidasoa inguruko muga administratiboak eta bereziki Irungo eta Hendaiako inguruneak egiten du Euskadi estatuaren iparraldeko muga praktikan. Naiz eta hori oraindik ez den formalki aitortu, ez juridikoki, ez da aurrekontu aldetik ere. Horrek esan nahi du, presio migratorio iraunkorra jasaten badugu ere, ez dugula beste muga eremu batzuek duten aitortza edo baliabide maila bera. Eta baliabiderik ez, baina egoera berdin-berdina da. Presio handia zerbitzu sozialen gainean, harreraguneetan, osasun sisteman eta udalek egunero egiten dugun harretan. Azken urteotan Euskal Erakundeek, Eusko Jaurlaritzak, Foru Aldundiek eta bereziki udalek erakutsi dute kudeaketa, konpromiso eta humanidade handia egoera honen aurrean. Euskadik harrera eta laguntza sare sendoak garatu ditu. Urtean milaka pertsona hartatzen dituztenak, gizarte eragileen
eta voluntarioen laguntzaz. Baina egia da lan hori baliabide eta tresna egokirik gabe egiten dela askotan, eta hori ez da bidezkoa. Por eso, esta propuesta no nace de una demanda coyuntural, sino de la necesidad de reconocer una realidad estructural. Euskadi, por su posición geográfica, actúa de facto como frontera norte del Estado, del mismo modo que Canarias es reconocida como frontera sur o Ceuta y Melilla como fronteras terrestres del continente africano. Sin embargo, mientras esas zonas cuentan con reconocimiento jurídico y presupuestario específico, Euskadi asume su papel sin los instrumentos normativos ni los fondos adecuados. Lo hace, en palabras de las propias autoridades vascas, a pulso, es decir, con voluntad y compromiso, pero sin los medios suficientes. Reconocer a Euskadi como frontera norte no es un gesto simbólico, sino un paso necesario para asegurar tres aspectos, los 3 puntos que componen esta proposición. Primero, un tratamiento jurídico y presupuestario adecuado en consonancia con su función geoestratégica y social. Segundo, la asignación de fondos específicos, estables y suficientes que permitan reforzar los servicios esenciales: protección internacional, acogida de menores no acompañados, atención sanitaria, integración social o vivienda temporal. Y tercero, una coordinación institucional real y efectiva entre el Gobierno vasco, el Gobierno central y la Comisión Europea, por supuesto, junto con los entes locales. Hoy esa coordinación es insuficiente. Las administraciones locales, especialmente en municipios como Irún, Donostia o Bilbao, asumen responsabilidades que superan con creces sus competencias y sus recursos, y eso no es sostenible en el tiempo. Euskadi iparraldeko muga gisa formalki aitortzeak eskumenak argituko lituzke, lankidetza erraztuko luke, eta migrazio fluxuen kudeak eta bidezkoagoa, eraginkorragoa eta gizatiarragoa ahalbidetuko luke. Gainera, ikuspegi etiko eta giza eskubideekin lotutako dimentsio bat ere badago, ezin duguna inondik inora alde batera utzi. Muga izatea elitzake soilik zama gisa ulertu behar, baizik eta erantzukizun partekatu gisa eta elkartasuna eta lankidetza praktikan jartzeko aukera gisa ere bai. Euskadi iparraldeko muga gisa aitortzeak ikusgarri egingo lituzke egoera honek gure komunitatean sortzen dituen kostu sozial eta humanoak, eta aldi berean ahotsa emango lioke Euskadiri estatuko eta Europako migrazio politiken diseinuan eta aplikazioan. Azken finean, pertsonak dira hemen ardatza. Gosea, indarkeria edo jazarpena direla medio, iesi doazen pertsonak, etorkizun hobe baten bila dabiltzanak. Eta Euskadi bide horretan badago, eta gure erakundeak eta komunitateak badira pertsona horiek hartzen dituztenak, merezi dugu egiten ari garen lana aitortua izatea. Aurkezten dugun proposamenak beraz, ez du eztabaida politiko edo alderdi arteko liskarrik ireki nahi. Baizik eta adostasun instituzionala eraiki nahi du. Espainiako gobernuari eta administrazio eskudunei eskatzen diogu aitortza formala. Behar diren baliabide ekonomikoak ere bai, errealitate hau duintasunez kudeatu ahal izateko. Eta administrazio maila guztien arteko koordinazioa hobetzeko deia egiten dugu Europar Batasuna barne. Eta hori guztia egiten dugu noski, konbentzimendu osoz. Aitortzea ez da zatitzea, errealitatea arduraz eta justiziaz onartzea baizik. Euskadik ezin du muga ikuste zein izaten jarraitu. Garaia da gure lurraldeari migrazio arloan merezi duen baliabideak aitortza eta parte hartzea emateko. Hau da gure proposamena, eta honetan ere gainentzako alderdi politikoen babesa eskatzen du.